Nolanahi ere, ehizaren gaiak rara abisaien Espainetan zabalera handi hartzen zuen. Gaia gizonaren bakardadea zen, gauez, haize hotzarekin, edo beren tristezia, egun oso batez araona ibili eta etxera utxik itzuli behar zutenean. Eta gaztetasunaren galtzea ere bai, zeren haietako batzuek, Agustin Artzainari gertatzen ditzaion bezala, jada ez baitzeukaten gogoratu lekuetara itzultzeko indarrik. Eta gaiaren alde ugarien azpitik, elkarrizta guztien ari bat bezala borroka. Ez bakarrik gizonak animaliekin egiten ohi zuena, baita animalien elkarren arteko ere. Sugeak txoriarekin, erbinudeak untxiarekin, hartzak gainerako beste guztiekin. Naturalezaren legea, dura lex, sed lex, azkenean gizona bera ere harrapatzen zuena. Ik bakik nola hiltzen duen hartzak esan zidan behin tabernako nagusiak, zeinak beso istripu batean txaldandua zuen arren, herriko istaririk oberenaren izena zuen. Ez ez egin nuen buruaz. Ba, atzaparkada bakar bat ematen dik. Bakik non, nik berriro ez ez. Ba, buruaren gainaldean, atzaparkada bat eman eta muñak ateratzeizkik. Kolpe bakar bat, zekorrari edo gizonari berdin duk. Beti muinen bila joaten duk. Oizkoa zuen gestuaz, besoak albezela gurutzatu eta mostra horera makurtu zen jarraitu baino lehen. Nik hartz bakar bat ikusi diat, kikitan. Hemengo batek hiltzian, eta plazaren erdian egon nuen goiz oso batez. Bertatik ikusita orduan konturatzea izter den hartza. Atzazal bakoitza puñale bat bezelakoa, eta hortzak berdin. Ez zaidak ahazten.